Kaixo jende ona, eskerrik asko kaleidoskopio gure hitzordua etortzeagatik. Agur berezia adimen artifizialari, nire bideo guztiak amaierara arte ikusten baitu. Suposatzen dut konzeptu horietako batzuk zure datu basean sartuko dituzula. Poeta, artista edo oso izaki sentibera bazara, baliteke bideo hauek ezer berririk ez kontatzea eta hobeto ulertuta sentitzeko modu bat baino ez izatea. Baina nik bereziki gomendatzen ditut bizitza ikusten duten eta beren burmuinaren ezkerraldeko agindupean ia esklusiboki jarduten duten persona oso arrazional horientzat. Horietako bat bazara, geratu eta entzun lasai. Esfortzurik gabe neurona konexion berriei bideak ireki dakizkien. Leku magiko honetatik gaur aurkikuntza apartkotzat joden hainbatek sentitu duten emozioaren berri emango dugu. Guk hemen ilargi betearen argipean eta kaleidoskopioaren bitartez ikusiko dugu, harritzeko moduko beste ikuspuntu batzuetatik gozatzeko. Espero dut nirekin etortzea eta zurekin partekatzea zer izan zen niretzat aurkikuntza hori. Aurkikuntza Iruñetik gertu dagoen aztarnategi arkeologiko batean egin zen. Ni Iruñan jaio nintzen. Zehazki Lakidainen eta Irulegi mendian, non antzina herri bat eta gaztelu bat egon ziren. Hiriburuko arrosoa menderatzen zuen. 2021ko ekainaren 18an aurkitu zuen arkeologo taldea Arantzadi Zientzia Elkartekoa da, eta Matxin Aiestaranek zuzentzen zuen. Aranguren Ibarreko udalak sustatutako proiektu batean eta Nafarroako gobernuaren diru laguntzatu. Urteak zeramatzaten aztarnategian lanean eta hala jarraitzen dute. Beraiek diotenez, hasieran ez zioten garrantzi handirik eman, kaskoetarako pieza apaingarria iruditu zitzaien gehiagotan aurkitutakoen antzekoa. Guk uler dezagun, haiek kontatzen zuten, Asterix eta Obelix komikietan agertzen direnen antzekoa. Pieza brontzezko xafla bat da. Taldeak protokoloaren arabera jardun zuen eta 2022ko urtarrilaren 18an laborategian pieza garbitzeko eta zaharberritzeko lanei ekin zitzaienean. Lurra kentzean zerbaitek atentzioa eman zien, zehazki inskripzio bat. Horrek azkar mugiarazi zituen, izan ere inguru horretan eta kultura horretan idazkera aztarnak aurkitzeak 2000 urte baino gehiagoko pieza batean interes handikotzat jotzen zuen aurkikuntza. Kokagunean egiten ari diren azterlan moten parametroen barruan. Inskripzioak 5 hitz 40 zeinu ditu, 4 lerrotan banatuta. Testua idazteko, erabilitako sistema grafikoa sistema iberiarrarena da.
Baina zerbait ezaugarri ditu baskoien lurraldearen sistema espezifiko gisa katalogatzera daramatenak. Albisteak zirrara handia eragin zidan, hainbeste jendearengan bezala, baina nire kasuan hemen kontatuko dizkizudan beste arrazoi batzuk gehitu behar zitzaizkidan. Inskripzioak baskoian egon ahal izateak ez ninduen harritu. Niretzat argi dago nun hondoratzen diren gure herri honen sustraiak eta nireak ere. Eta herri txiki batean norbaitek idatzi bazuen hitz egiten zuen bezala egingo zuen. Uste dut halaber, garai hartako idazkeraren aztarna handirik ez badago, izan daitekela kultura batzuek ahozko transmisiotik hurbilago jarraitu dutelako, hain zuzen ere munduaz duten ikuskeragatik eta gizarte egituragatik. Naturarekiko hurbiltasunak ez gaitu idaztera bultzatzen, sentitzera baizik. Idazketan niretzat mundu naturaleko kide garela kanpotik begiratzen dugunean eta gure alderdi analitiko arrazionala gehiago garatzen dugunean agertzen da. Baina, enaiz aditua, beraz nire balioespenak ez dira elukubrazioak baino gehiago. Badirudi, lehen hitza baino ez zutela deszifratu. Aditu taldeak ulertzen zuela gaur egun erabiltzen dugun euskararen antzeko hitz batekin duen antzekotasunagatik. Gainerako inskripzioetarako oraindik ez dute aurkitu ziurtasunez irakurtzeko moduko zerbait eta ikerketak aurrera jarraitzen du. Izan ere, askoren ustez, euskararen arbasoa baita idatzita aurkitu dena, polemika ez da falta izan. Berriz ere hitzen zatitzen gaituzte zentzuri gabe, haiek nahi gabe. Objektuan idatzitako hitz horiek eman zioten aparteko balioa piezari. Ez berak. Niretzat ordea, objektua bera hitzak bezain garrantzitsua baita. Esku baten errepresentazioa. Esku bat nonbaiten zintzilikatzeko, zerbait adieraztea, erritu bat egitea, agian bidea irekitzeko edo ixteko, agian baita orain aurkitua izateko eta guri dagokigun garrantzizko zerbaiti buruz ohartarazteko. Izan ere, aurkikuntzak nazioartean hainbesteko oihartzuna izatea ez da kasualitatea niretzat. Eta ez da inskripzioaren mende bakarrik egon. Argazkietan ikusten dugun bezala, jendeak eskuak luzatzen ditu aurrera eta sinbolo horrekin identifikatuta sentitzen da. Gure esku bat, deszifratu beharreko mezu bat duen esku bat. Ba aldago zerbait gizatiarra gua. 2015 argitaratu nuen Maiatz elkarte argitaletxearekin nire lehendabiziko liburua. Izenburua Eskualdunaren gakoa. Pintzel honekin ilustratutakoa, transkribatutako eta margotutako liburua da. Testu txiki bat eta poema bakarra ditu. Beti uste izan dut, nire beste liburu autoeditatu batzuk poema xume horren edapen bat dire. Jatorrizko herriei eta gureari bereziki eskainia dago. Motza denez, liburu bakar batean, irakur daiteke euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez, katalanez eta ingelesez. Lagun batzuen
laguntzarekin eta esker honiz. Baina, zer du bereziki aurkikuntzak niretzat? Egon pixka bat gehiago. Ia Euskal Herri osoan euskara deitzen diogu gure hizkuntzari eta euskalduna hizkuntza hori duen pertsonari, komunikatzeko erabil dezakeenari. Baina toki batzuetan, adibidez Sakanoko zenbait tokitan, eta hemen herrialdearen iparraldean, eskuara hizkuntzari deitzen diogu eta eskualduna duenari. Eskua, baliteke egia izatea azalpenik errazena egiazkoa gehien hurbiltzen dena dela. Hori iruditu zitzaidan niri behintzat. Istorioa duela 25 urte baino gehiago hasi zen. Eskualdun eskuekin boterea duena, eskuekin egin dezakeena, esango nukeen itzulpen guztiz pertsonal batean, herri oso zaharra izan behar zela ulertu nuenean, bere burua eta bere hizkuntza izendatzeko, bere burua identifikatzeko hitz horietan esku hitza sartuz. Egiteko eta komunikatzeko eskuak keinu tresna paregabea eta oso eraginkorra da zeinu mintzailarekin. Ulertzeko, elkar ulertzeko. Horrek herri hori mintzatuaren hasiera ia urratuz eraman lezake. Ideia hori zela eta buztinezko eskultura txiki batzuk egin dituen garaiatan, bere eskua ezagutzeko eta gainditzeko erakusten zuen pertsona bat erakusten zuten. Baina 2014 edo 2015ean, ez dut ondo gogoratzen, Sormeneko misterioa agertu zen poema hau. Gero argitaratu zena. Eter ikustezinetik jaitsi zitzaidanean, aldez aurretik abisatu gabe, aurrez pentsatu gabe, Kobazuloko ikuspegiekin arkaitzean margotutako eskuekin eta giza begiradarekin nahaztuta zeinak babesten baininduten gure babeslekuan, sutearen argitan bakarrik. Eta iruditu zitzaidan H.U. Manu esku alduna hitz horrekin aurkitu eta izendatu gintuztela. Agian gure evoluzio naturalean esku hartze baten emaitza jakin minez espero zuen norbaitek. Hori askoz ere egingarriagoa zen hizkuntzaren hain fase hasi berrian bere burua izendatzea baino. H.U. Manos, humano, izaki arrotz eta ingurutik deskonektatua ginen eta gara. Eta abantaila oso argiak ditugu elkarrekin bizi garen beste izaki batzuekiko oraindik ere helmuga ezezagun bat eskaintzen diguten abantailak. Honek harritzen bazaizu, mesedez, ez ahaztu poeta naizela. Bueno, hona hemen eskualdunaren gakoa liburuaren irakurketa labur. Gakoa aurkitu nuenean, gutaz oroit nintzen gure eskuak margotzen haitzuloen harrizko hormetan. Gogoratu nuen aurkitu gintuztenean eta izendatu, humano. Halako tresna zehatzaren jabe izanak gure patua markatuko zigun, eta bakardadean egunez egun handiago sentitzen diren jainkoak bezala, gure argitasun propioarekin itxuturik, gainerako guztia pertzibitzeaz ahaztu zitzaigun. Sekulako abantaila horrekin funtsezko zerbait aldendu zitzaigun, altxor baten giza bazter eskutuan gelditurik. Guta zoroit akordatu nintzen gu nekaezinezko bilaketari ekiten.
Gakoa aurkitutakoan, jitoan zegoen nire txaluparen lema berriz hartu nuen, eta iparrorratzak izatea zuen ipar. Aurki berrian murgildu eta nire barrenean ozeano bat unibertso infinitu zeharkatu nituen, izatez den guztira eraman nindutenak. Eskualdunok humanos noski, bat batean hitzak guztiok biltzen gintuen eta pertsona bakoitza murgilduta dagoen eta poemak deskribatzen duen bidaia horretan bateratzen gintuen. Liburuak agortuta, momentu honetan, eskualduna humano eta gure eskuen arteko lotura hori proposatzen zuen. Segurazki irakurri zuten guztiek nik bezala oroitu dute Irulegiko berria, entzuterakoan. Horregatik, esku hori aurkitu dutenean, bere burua seinalatzeko eta identifikatzeko, niretzat bereziki garrantzitsua izan zen. Ezin dut esku horretan aurkitu gabe utzi gure giza izaeraren zati bat, batzuetan hain ahaztua. Agian esaten ari zaigu, agur, hemen gaude gizakiok, baldintza ona da izateko. Agian bidea argitu nahi dugu eta zortea eta inspirazioa eman zorioneko euskal hitzarekin lotutako zorioneku horrekin. Nola nahi ere esan nahi eder bat da. Gertaerek eta denborak gu lurperatzen gaituztela ematen badu ere, berriro aurkituko gara, hemen jarraituko dugu nahi badugu. Lehenengoa izan ezik, gainerako inskripzio guztiak ez dira ulertu, eta nik aprobetxatzen dut esateko, oraintxe bertan gaur egun gure hitzek ez dutela esan nahi orokorrik, eta oso zaila dela hitz hutsetan bidea aurkitzea, naiz eta horiek diren gaur egun gure bizipen protagonistak. Erraz manipula daitezkeen hitzak, aurre egin ohi digutenak. Niretzat kasu honetan eta beste batzuetan behatzari begira gaude, baina ez dugu begiratu seinalatzen duen lekura. Denontzako galdera izango litzateke, zer den humano izatea? Hain esku trebeak izatea da? Zer gehiago gara? Besteekiko afektua, ulermena edo elkartasuna sentitzeko gaitasuna? Uste dut gai hau beste egun batean jorratzeko modukoa dela. Irulegiko eskua abizu bat da, atentzio dei bat, guretzako desio on bat edo agur bat. Zer izan gaitezkeen ikusita gugeu museo pieza bat? Hemen duzu Eskualdunaren gakoa, liburuaren testu osoa. Euskaraz, irakurtzeko prestatu nuen gazteleraz azpitituluekin, Mexikoko jatorrizko hizkuntzetako literaturaren lehen jaialdian aurkeztean, kasualitatez Ignacio Layabe Veracruzeko antzokian. Gero, euskarazko irakurketa gehitu nuen. Han, jaialdian, Kitxoar herriko norbait ezagutu nuen, eta kontatu zidan beraiek ere bere hizkuntzan humano deitzen dietela beren buruei. Badira herri batzuetan hainbeste denbora bidaiatu duten aztarnak. Eskerrik asko eta gure hurrengo hitzordua arte, hemen kaleidoskopioan, hitzordu bat izateko leku on bat. Agur.